Gauza bat esango dizut, zu arrisko karrera egiten ari zara, oraindik ez baita bukatu, baina hor guazen esango genuke, jendearentzat ezagun egin zinen hor guazemanki ezker, hor gidoiak egiten zen ditu. Bai, hasi izan gidoiak egiten, eta gero nola nire urpege, grazi egiten zieten, alkainitan, batipat Nagore Aranbururi. Bai, Nagore Aranburu, erakutsi zian idazten, niri, esketxak idazten. Gidoiak idazten? Gidoiak idazten, nire unibertsitatea, kursoak ez erre, Nagore Aranburu onduan jarri eta esketx bat gidoian nola idazten, horrela, pum. Ez da, irakasle txarra izan? Jode, ba, imaginatu. Eta hemen eskarrak eman egizkiot. Nagoreri musu bat eta txaro bat merezi duelako. Kerer! Aizu ba, irakasle hona izan duzu. Lana aipatzen dugula, lanean, zuk humorea egiten duzu, baina zuk esan duzu, lanean serioa ere bazarela, desatsegina izateraino. Hori ere, bai. Oso germanikoa naiz, Claudio. Zer nahi du horren? Nire jartzen naiz Excel batekin, Word batekin, da ideia atera arte hor txoten naiz, klak, eta norbait izketan nazte bani ba, saiontako zuzendariak korroboratu dezake. Iratik, bai jauna. Zurekin lan egin baitu? Lan egin du, nerekin. Jakin dezagun, iratik, bai estatzen duen, bai, desatsegina zarela. Totalmente, bai, hori da. Baina jendeak ez luke esango. Ez luke esango. Ta nire etxieneneko ranzioa naiz, nire amai galdetzen maio oso, hau grazioso da kalian, geho etxian da... Zakarra? Zakarra ez, baina bai pizkatu, bueno, ez dut asko hitz egiten. Ba, ipizan nahi, pocas palabras. Ez duzu asko hitz egiten, etxean. Etxean. Gero kanpo. Gero kanpoan ikusi. Berritxua omen zara. Bueno, bai, nahiz pizkat, humorea eta personalidadea dian ere buzua bezala, ezta? Talerratik atea, etxean zeintzilikatzen dut, eta gero ja nahiz pagadi normal. Hori humoregile askori ere pasatzen zaio. Bai. Bai, esaten dute, agian beste itxura bat ematen duela, eta oso... Ez que zu adibidez joaten zea, kajerora, kutxara, eta guaindala urte batzuk, eta pagadi da baita, intzeo zer. Digo, intzeo zer. Eta zuzartzea eta panaderu, posando un pan. Egila da, ezta? Txistia kontatzen izan ziko, guztiko behatzitan, diru bat hartzen nahi zen bitartien. Intzeo zer? Intzeo zer. Txiste bat kontatu. Imaginatzen du, jadagoeneko orain kontatu duzunarekin, imaginatzen du nola izan daiteken Mikel Pagadi jartzen denean desatsegin. Korteak emango dituzu. Bai, pisa bana izola. Baina, bueno. Irudi batzuk dauzkat, beste irudi batzuk. Beste irudi batzuk. Artxibotik atera ditugu. Baina nik ezakit jendeak hau, edo honetaz zerbait dakien. Zure ifrentzua, zure alde iluna ez dakitote den, ze hori publikatu egin duzu. Ikus ditzagun irudi horiek, mesedez. Ikusiko ditugu pantalla handian? Pantalla handian. Pantalla handian, karo. Pantalla... Adiós. Zer da hau? Zer da, hori da, batalla del libroko rekreazio bat. Birsorkuntzat, batallet? Bai. Titularra da, Mikel Pagadi batallen edo guden birsorkuntzetan parte hartzen duzula. Hori da, bai, errekreadorean naiz, eta Bartzelonako kuadrilla batekin, eta hor gaude, Eborron, republikanoen tenientean naiz. Zu horra agertzen zarela? Hortxe, bai, antiojuak ere epokakoak dira. Antiojuak? Bai. Niri txoritxo batek esan dit ere, jendeak ez dakit honetaz asko dakien, baina nik ere orain arte ez dut askorik jakin, baina detaileak erabat, oso zorrotzak zarete. Eta garai horretako elementuak eta zure etxea museo bat da, han denetari daukazulako? Hala da, bai, dakat, Habitación de los Horrores esatean gauza bat. Eta zer dago Habitación de los Horrores? Uniformea dazkat, bai, bigarren mundu gerrakoak, bai, gerra zibilekoak, eta horrelako guz, bai, insigniak eta botoiak eta pistolak eta izan behar dute epokakoak. Epokako, edo erreplikak, baina gaztatuta eta horrela. Betaurrekoak. Zuk egindakoak. Bai, montura oparitu ziaten... Konta. Montura oparitu ziaten brigadakoek, hortxe onduan dagoena Oskar Aibar dela, Kuentameko zuzendaria. Nongoa? Kuentameko zuzendaria. Kuentameko zuzendaria ere? Bai. Zu bezalakoa da. Horrelako mobidetan zartata? Berak eran mantzian, lehenko aldiz. Bai. Eta betaurrekoen montura, beraiek oparitu ziaten bera. SAS, britaniko... Nik argazki hau ikustean, ez haitxut ezagutu. Karo, hortxe dago da gudariz. Gudariena. Bai, ANV-ko gudariak. ANV-ko gudaria. Hori da. Againa gamiz fikan dau. Aitunan gudaria zan. Noski, bai. Aitunan batallon amaiurrekoa zen. Amaiur batallokoa? Bai, hori da. Horregatik agian zaletasuna... Pizka bai, interesabintza bai. Etxean beti izan da presente, naiz eta berak asko hitz egin, beti gerra zibila, 36ko gerra, eta hori dena, eta beti interesa sortu zain txikitatik, eta beti historiarekin izan dut, bueno. Historia asko gustatu. Asko, gehiagi. Obsesio eta guzti, Claudio. Obsesionatu? Nik obsesionatu. Zentzutan, obsesio hori nola... Obsesionatu, igual, bazkaltzeare astu egiten zaitela, liburu batekin edo gauza batekin banago.
Bai, Igual uniforme bat konsultatzen nahi naiz, izarra nolakoa den, eta azten naiz liburu begiratzen interneten, foroa begiratu, ez da gize, eta atxaldeko bostak, eta ez te bazkaldu. Bueno, afaldu ingo. Afaldu. Edo merienda du. Bai, nahi, errazio ematen, neska batek gutxi dit, obsesionatzeatik. Barkatu hori interesatzen zen. Kaso gutxi egiten niolako, karo. Zer gertatu zaizu? Bueno, beste gauzetan neola, bere kasu egin barrean, da, nik kasartu eta, esan, beta zer batallita. Bai, gertatu zaizu. Bai, imaginatu. Orduan, zure saletasunek behintzat, edo oztopo bat izaten da, zure bizitza emozionalerako edo... Piskat batzutan izan da, ja, piskat, nibelatzen ditut eta nahiko ongi, baina, bueno. Eskerrak. Bai, nahiko zean naiz, piskat obsesiboa naiz gauza horiekin. Familia aipatzen duzula, aitona, gudaria zen, hortik agian saletasuna, edo, bueno, pentsate, hori ikasteko grina edo hortik atera zen, bera kontatzen zituen historioengatik edo hortik datozenak. Baina familian, denda bat ere bazen duten. Hori da, amak eta izebak, bilabonan perfumeria txiki bazekaten. Perfumeria maiur izena zuena. Jubilatu ziren duela 4 urte, pandemia baino lehen, eta ama eta izeba joaten zirenean, igual Madridea feria batea edo lo que sea, ni joten nintzen dependiente moduan. Dependiente izan zara perfumerian? Eta saltzen zutuzten. Zer salt? Perfumeak, erropa barrukoa, emakumeena eta gizonena, gero igual dekorazio gauzak eta horrela, eta bueno, ni ja 12 urtekin banekin zertan Kopa B eta Oder Joxas eta holako gauzak. Kopa B... Holako gauzak, sostenantzako, claro. Horrek markatu du zure izaera. Asko. Ez da? Asko. Berlangari bezala. Baina polita da, bilabunako perfumeria batean. Bai, oso dena mitikoa zen gaina, eta berak oso sozialak dira. Eta orduan, ama eta izebarekin egoten zineten horre elkarrekin, egoten zinen zeu, ez? Ni tarteka behar joaten zenean, baina ni gelditzen nintzen dependinte moduan, da paketito egiten ditun, lafito jarri, eta holako gauzak.